Bueno, es una medida sartudo motiva, lo está bastante garbido ver, pero bueno, lo carré aquí tus demás puntos. Es, esan behar da, hogeita zortzian, irailaren hogeita zortzian, esan zigutela, etorri ziren Parisetik, multinazional handi horietako bat da, etorri ziren bi frantzes, eta esan zigutena da, erabaki hartu zutela, enpresa hori itxin zutela abenduaren atzen aldera, aurten, 2012 urtean, eta irten bidea zela indemnizazioak eta prejubilazioak ba, jendea edaneko jendean artea. Ez? Esan behar dugu, egoera berdinean gaudela. Hori zen esan zigutena, hori dakigu gaur egun. Beste ezarrik, ez dakigu beste ezartaz. Ez? Esan nahi du horrek, bueno, ez dakit ze asmo dituzten, hirubileetako epea esan digute, hirubileetako kaduz idadea jarri dikuten enpresan itxeira, eta hilabete guzti honetan, ez dute ez dokumentazio entregatu, ez zirri borrorik entregatu, hitzez hitzez esan nako erabaki bada, eta horretan gaude. Eta benetan, hori, humilgarria dela irutzen zaigu, non, jarraitzen dugun lanean, iruniko behunean langileak lanean daude, ez daude lau pareta begira, lana daukagu, ez da enpresa bat, lani gabe dagoen enpresa bat, eta ez dakik gula zarri egin, eta, bueno, eten bila bilatu gara, bezi, garbi dakaguna da, deslokalizazio politika bat gara matela urteetan bideratzen joan direnak, inbertsiorik ez dutenak egin, eta beti esan dutena, eske gu Rumaniak inizien dugu kompetitiu eta gu esan dugu, ez bada hemen inbertitzen teknologiak, ez bada inbertitzen demasi, politika batean, hango soldatak egin dugu konpetik. Eta orain dela gutxi, lan berak agertu zioan, agertu zituen Hispanidade egunean, amabian, non Rumaniako datu ezen agertzen, bine Bulgariako eta Poloniako eta bar, non agertzen ziren, hango soldatak orduko lauko ma euroko aziala. Etortzen ginean Euskal Herriko komunitatera, eta daukagu 22,7. Joaten ginen Europako media batera, eta ateratzen zen 24,8. Eta joaten ginen Frantzira, ateratzen zen 23. Joaten ginen Norruegara, 44. Beraz, horiek, kompetitibidea mantentzen dute, soldatzak, gun bineo doblea daukate askotan, eta ala eta guztiz irauten dute. Beraz, enpresarioen politika da, aldean eta balitza txarrenetan gu lanen jartzea, Rumaniako kasua eramanaz, Rumaniako kasua ezen agertzen, betxatzen dugu handik anazpiti jango dela, erotik anazpila. Beraz, garbi da, lana daukatela, bakarrik ari dira, beste errentabilitatean mota bat bilatzen. Claro, merkantilismo hutsatik eta ekonomizismo ikuspen hutsatikan, esango dugu, bueno, claro, ipazte, merkeena lortu dezateken tokira, rentableago lortu dezaken tokira, baina uste dugu gizarteari eta gizarteak izan behar duela arazo hobetan ardatz nagusia politika, bai politika egitekoan, bai ekonomia planifikatzekoan eta bai gizalegea betetzekoan. Beraz, ez da dute inporta kasu honetan, ba, langilea, zonaldea, herrialdea, lanik gabe uztea, eta esan behar dago, 71-eko plantillak era gaur egun, eta hien erdia, kasi, erdia esan gero kasi, ba, 50 urtetikan, bera da. Beraz, ba, etorko zaioten egoera, ba, lazgarria da, ez da, indenez behar kobratuta bia badako lana, denak esaten dute, krisisa guan digan ira modula, azpira joaten, eta gero hortik angora hasteko, beste, dekada batzuk, Merkele bere esaten zuen dela gutxi, dekada batzuk izango dira beraz, kainori kale da, moda, urte askotako. Ez. Beraz, da, beste alikaten baita ere, enpresa zarrenetako bat, hori hartzen, esan behar da,
bintzilin poligono bezan duzela horrenetako industrie gune berri bat sortu zena. Horren barruan, katersa bera zen zaharrenetako bat, eta da azkenetako bat izten dutena. Horatu gara, lehenutian Ramon Bizkaino bera, handile asko bazak egin, dobleakin, kaleratu hori izan duzela. Beraz, industrie gune hori, industrie gune, ja, ez da izango abenduan azken aldetik aurrera. Izango da, Baratijan komertzioa, horakagun txinoak, horakagun kotxean salmenta, ez dakit Ramon Bizkainon eta gure lurroietan zer egin duten. Nintxura txarra dauka, industrie gune bat, zenetikan, zer zertan bihurtu dizken ez. Beraz, gustut arazoak atesa baino aruntza godikoala, eta iruditzen zaigu instituzioak ere ez dutela hartu behar arazo sindikal edo sozial hutsa, arazo politikoa da, arazo politikoa da. Zainik esango zuen, tratu txarrak emakumeak bere bizitza pribatuan pasatzen, iberratzen dutenak eta sufritzen dutenak, arazo politikoa eta publiko izango zen. Pribatua zen hori utzi konpontzen, ez? Arazo honekin berdin gertatzen zaigu, krisi honek jartzen zaigu, larri aldea batean, non instituzioa eta politikoki ez badute erabaki batzuak hartzen, multinazionalak martxean ingo dute, ez galago kompetitibera, soldatetan. Deskatu inoetan zaiote, inbertsio gehiago inbertu dituztela, ari garritik, izartea mantentzeko bere egoera normala izatu batean, eta desirikan, industria dela gure torkizun arre, ez? Askotan sakan duz batean, hori dara gure duzuna. Beraz, besterik gabe, deslokalizazioko politika garbi bada. Eta ez dugu aztu behar, egunero izten dira lepasa txikiak. Izten dira, azkenik, ba, finanziazio edo kreditoa ezan batik, eta multinazionalek bido dauka. Eta hor du, alde txukunena egin godu, pentsatzen dugu, baina, lehen esan dutena, hilabete bat pasatu da, eta dakagun datuak dira, ondela hilabetekoak, eta ez dakagu ez zirrigorro bat, ez dokumentazio bat, gure eskuetan, non esatzen zuten hori, denizazio parku bizu horreiak izango zianak, gaur egunean, horrein dela hilabeteko berdinak ditugu gure eskuetan, beraz. Horretan ere, nik uste dut, dala zerra egin ibadula, esan ez, bueno, ez dezagun jasa, nominazio lan gilea, ez dezagun jarra ikanean, inongo motivazio hori gabe, eta jakinik, abenduaren azken aldean bukatu lezkela histori guzi hau, ba, presio bat egiteko multinazionale, eta zuzenean, honen menartutako erabekiare, Parisien hau, aliegatzeko, ez? Zergatik gure duda ditugu Parisien hau zer aliegatzen den, zer filtratetik pasatzen den, eta beraz, importante, justizioa, instituzioa, implikazioa, eta babesa.